kantu bat gara. Agian, agian egun batez jegiko dira hasten ziren Matalasen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelan eraman gintuzten agian zugarramurditik, baga, biga, iga, laga, boga, sega, agian zaraustik, ikimilikiliklik. Gure peleko hartzainari nonagoka ari ginela errezizkiguten titipuntak, eta ipurtzuloak burdinez lertu zizkiguten, ez dira betiko garaionenak oiukatzen genuela. Herriko bat eraman zutenean berekin zeuden ondarrutarrak, boga-boga kantatzen hasi omen ziren. Buah! Altzateko jauna begira genuela, hor zela nunbait, bere lurrera itzultzeko zai, orbaizetako armaolaren orma zaharrek dardarregin zuten iratiko basoan. Eta uroilarrak kantatu zigun, zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori. Bere terretxe hoetik atera zuten argi urdinez borda batetik bertzera zebiltzanak. Gau amaigabe bat baino latzago, ta ehun urteak baino gehiago ezagutu ditugu. Gernikako arbola da bombardeatua, euskaldunen artean guztiz maitatua, eta Gernikako hondakinen artetik eraman zuten lau axeta. Goize derrontan erail behar nabe, idatziko zuen ziegan, fusilatua izatera atera urretik, azken oiua dana emon bihar jako maitedan askatasunari. Eta itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora garamatzatela, ez dakin nora, gure seme alabak itxasedertzean eduki ditugu aingira eta itxastrikuen eskumendean. Agur Siberua, adioz gaixo etxendena, zaplasteko kazirti zarta aurpegi masaietan botazuten lurrera, ama! Oroitzen zaitudanean sukaldean egoten zara eta guri begira bi doberman beltz bilatzen eta zuntxitzen. Aitarik ez dut, ama hiltzelarik, eta edozein herriko jaixetan gaupasa egin genuen bitartean hil zuten beste bat, lengo batean, kalearen erdian, Hotel Montbar, Campanadas a la muerte, Campanadas a mort, emaidazu eskua eta gertatu zeneko lekura eramango zaitut. Baina ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, denbora aldakorrak atxedenik angabe daraman bidea, daraman bidea. Goizeko ordubietan esnatutzen gera, erropaz eta maitasunez beteriko zakuarekin joateko urrutira, gure maitea isil-isilit dago ziega barrenian. Lilurarik ez, zazpizenideko famili batean arrotza zen gure aita. Orain sei gara, un horrible sueño, oi ama Euskal Herri gozua, mi cuarto en llamas, Hernani, 1982. Zai dago ama, zai aita, milak aldiz abestu dugu, begiak lanbrotuta eta alare maite ditut maite gure bazterrak. Maite mintzen jarraitu genuen edozein herriko jaixetan, bai, zindagizut, izan zarela ene bizitzako honena. Txantxibiri, txantxibiri jo dugu mendira, hamaika manifestaziotan, Elorrixoko kalian, eta azken arnasa eman dugu itxasoari begira. Itxasoan, urak haundi dire zatituri gauden ontzat. Euskara da gure territorio libre bakarra, Telesforok esan zigun zutitu eta euskaraz mintzatuko naiz, nere hiltzailearen aurrean. Mort pour la patrie, euskaraz baino ez dakiten hoiei mort pour la patrie. Gure abuelek etzekiten euskaraz, baina bazegiten lauaxe eta hil zuten esku berdinek hil zutela Federico García Lorca. Eta guk, vuestras nietas y nietos de Extremadura, gallegos, castellanos, maquetos, manchurrianos de Andalucía entera como Marina Leda, gu los chachos de vuestros genes, Euskal Herrian euskaraz nahi dugu, hitz eta jolas. Bahía de Pasaia da gure Playa Girón, compañeros poetas, eta Bobby Sanz eta irri egingo duten Irlanda remakumeen aurrak, gure mendekua ere badira, eta berriz min hau, zeren eta batek gozez dirauen ez gara gu asetuko, baten loturi deino ez gara libre izango. Horregatik zutituta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean, eta iala, iala, ramala dantzatzen dugunean, hotza maigabe bat baino latzago datorkigu odolaren usaina, violentziaren erresumena. Ez, ez duguna iolako zibilizaziorik. Onar genezakeen gure egoera txoria kaiola bezala, baina egoak ebaki bagenizkio, etzen gehiago txoria izango. Beraz, arrano bihurtu ginenean, kaiola hautsi talde egingo genuen beldurrez, libro ginela sinestarasi nahi ziguten, baina luze gabe ohartu ginen,
hanka arkaitz bati lotu zigutela katemotz eta astun batez. Ogu hemen bidean galduak ibiltzeari utzi gabe esan zuen txirritak, La Rosa baino ederragoko gure zazpi probintziak, lau Espainian preso daudenak hiru handitu Frantziak, gure ametsak, esperantza, egia, askatasuna, bakea, justizia, zenbakera, lau bat, hiru, bost, zazpi, zer egingo dugu alkarjo, alkarril, ez, hori ez. Begiratu maitea hortzimugak zutan, gure begien zerutan, begiratu atzera amildegi ertzak, biziak, hilak, ametsak, orain mendeetako kanta erditu da, gure ordua heldu da, eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen gure ametsaren bidean, malkoaiei esker, orain itsasoa gara, agian ekibokatu ginen hasieran bertan mundu hontara euskaldun sortzean, baina ez du ni sekula ene sorterria hautatu eta gaur hemen gaude sei urte eta ardiren ondoren, bost menderen ondoren, milaka urte eta gero hemen gaude badakizue, denbora da poligrafo bakarra, eta hau da froga hemen gaude, eta Manu Chao zioen próxima estación esperanza pasadu gure trenak, gure ametxen eraizten urtuaren aurrean, hemen gaude eta postutzen naiz, kantatzen duen herri batez baita inoiz hilko, baina are gehiago, kantu bihurtu den herria gara, kantu bat gara, mendien arteti datorrena, joaldun, itxasoko olatu bakoitzean ontzi, etxe utxetako hormetan, martxoak iruan, martxoak sortzian, martxoak bostean, entzuten duzue, melodia bat da, aire bat, arnaz bat, burni arteti giez eta jostari, sentimentu bat, ahoza aho, ura harri artean bezala iritsi gara, belaunaldiz, belaunaldi, herri bihurtu den kantu bat gara, inoiz eta inork isildu ez duena, agian, agian egun batez, egiko ginela esan zen igun matalaz, eta gaur, mende askoren ondoren, hemen gaude munduari esanaz, beste mundu bat posible dela. Baita isildu nahi izan gaituzten entzat ere, denok gara mundu, eta horregatik diogu hemen gaudela, eskubal luzatuz, irrifar bat zabalduz, lau aizetara, irri eginez, lau aizetara, negua joan data, gora herria.